Sare sozialek sekulako iraultza ekarri dute komunikazioaren mundura. Herritarrak komunikatzaile bihurtu dituzte, eta horri esker, berehala jakin dezakegu protagonisten zuzeneko lekukoa, lekukoen eskutik zer gertatu den munduko edozein txokotan. Txioa hemen eta txioan gabiltza, baina txoria munduko bigarren pertsona aberatsenak erosi du, eta aurten ikusi dugu kristalezko kaiola gero eta estuagoa dela. Agerian geratu baitira garden kolorez barnizatutako barroteak. Eta nik txoria nuen maite, pentsatzen dugunok, bihotzez eskertu dugu txoria eskuin muturraren bazka bihurtu den urtean, sare sozialen, zoologikoan beste animali bat ezagutu izana. Izan ere, software librearen militante euskaltzale batzuek jada 2018-tik beste erabatetako habitata martxan zeukaten. Sare sozial hau deszentralizatua, publizitaterik gabekoa, eta badira bi komunitate euskarazkoak urte osoan euskara hutsean bizitzeko aukera ematen digutenak. Eta harrigarria bezain txalotzekoa da, sare sozial honetako euskarazko bi komunitate horien artean ez dagoela borrokarik, Girona dago eta elkarren artean federatuta daude. Aurtengo interneteko argia jasoko du Mastodon sare sozialeko euskal komunitateak. Hau da, aipatu ditugun euskarazko bi komunitateen sortzaileek, mastodon.jalgi.eus eta mastodon.eus. Eragile hauen denen izenean datozela Lore Arakistain, Beñat Irasuegi, David Martínez, Jaiza Rizabalaga, Asier Iturralde eta Eli Pombo. Eskerrik asko argia Mastodon Euskal Komunitatearen lana saritzeagatik. Azken bost urteotan gauza asko ikasi dugu. Baina gure komunitatea euskararen arnazgune eta arigune iraunkorra izan dela azpimarratu nahi dugun da azpimarratu nahi dugun lehenengoko gauza. Eta hau ez da bereziki euskal instantzia biak dinamizatzen dugun kideon lanaren eraginez edo ez behintzat zuzena, baizik eta instantziaren komunitateko kide guztiek hizkuntzarekiko duten eguneroko jarreragaitik bakarrik. Beraz, sari hori komunitateko kide guztiei eskaintzen dotzagu banan-banan. 3.000 baino gehiago dira, 4.000 baino gehiago parkatu, ez doaz, denak aitzatuko. Euskarak bizirik iraun behar badu, euskaltzaleok barneratu beharko dugu burujabetza teknologikoko ariketan, software librean, eta ezagutza eta kultura librean oinarrituta eskaini beharko diogula bere bidea behintzat interneten. Mastodon bezalako ekimenak erakusten digute hainbat jenterentzat helburua ez dela sare sozialetan alik eta irizmen handien alortzea, eta badirela alternatibak adimen artifizialetik, algoritmo maltzurretatik, publizitate impactutik edo atxikitze politiketatik haratago. Sare hauetan eta bereziki euskal Mastodon komunitatea mikroaudientzien sostengua, elkarlana eta komunitate sentipena dira nagusi. Baina etorkizunera begira ere badugu lana. Agian momentu egokia da Euskal Mastodon komunitateak eta oroar Euskal Fedibertsoak ditugun erronkei aurre egiteko. Adibidez, emakumezkoen presentzia handitu eta bermatzea, ikusgarritasuna bermatzea, erabakitan parte hartzeko bide parte hartzailego eta horizontalagoak diseinatzea eta plazaraztea, eta oraindik gurean lur hartu ez duten euskarazko zenbait eragile, proiektu, bide egokia eskaintzea gurera etortiko. Eta hasi bezala bukatu nahi dugu, eskerrek emanez. Oraingoan Dina Jostini eta Izarkomi Euskal Komunitatea sostengatzen duten zerbitzarien gatik, eta bereziki librezaleri bere lan militante eta NKS zeinarekin ehunka eta ehunka itzulpen egin dituelako azken 20 urteetan. Besteak beste, Mastodon komunitate eta instantzia biak sostengatzeko erabiltzen dugun softwarea. Beraz, txikitu beharko dugu zati askotan saria, ze guzti horiei eskaintzen dotzagu. Eskerrik asko argia.